Primeran C1. 39, Txakurren 6. zentzumena. Gaur ilargibean, animaliak eta 6. zentzumena. Orduan, Mikel, nik baditut hemen galdera batzuk. Zer gertatzen da, zelen, honintzak aipatu digu, ondamendiak nola edo ala nabaretzen dute iritsiko direla, eta orduan behar bada animalioiek beraien buruak babesteko gauza bat dira. Baina behar bada ondamendi pertsonalak ere aurreratzen dizkigute zentzu nabarmen batean animaliek, baserri eta gure etxetakoak. Are gehiago, zorritxarrez, etxeko norbait hiltzen denean, zer nolako harremana gelditzen da zintzilik pertsona hori eta animalien artean. Askotan egiten diren galderak, animali horiek behin pertsona hil ondoren bere arima, bere espiritua sentitzeko edo eta ikusteko gauza baldira. Eta adibide gisa, Mikel, bi lagun telefonoz bestalde. Maritxu, miren, zuek laguna zarete, Osondo. Auzokoak. Osondo. Maritxu, kontatuko aldiguzu guztioi neri atzo kontatu zen idana, mesedez? Bueno, gertakeri hau, guk horren dela 15 bat urteo gehiago, txakur bat, Pinto izenazuna, gendun. Eta, bueno, horri biltzezan, gurekin batea, zelaira, gure atzetik, atxan atzetik, aman atzetik, tratorearen atzetik, mendira, eta holan. Eta, zoritxarrez, aita gaixotu zanen, ospitalera eguntzan, da geroan hiltzen, garai hartan izatezan, gorputza etxeak arri eta etxean eukitzeko hileta eukitzeko itxura. Eta orduan garai hortan, txakurroi, antxe bere ingurun debiltzizan, eta, bueno, kajazegoen ingurun, urduri, bueltaka, zaunkaka, eta hola ibiltzizan. Eta ondoren nene, hildagero, bere gelako ateen ondoa junda zaunko egiten siestako garaian bazakin, noiz jekitzizan, eta, zaunkoaka eta geho, urduri samar, nabaritzizan. Alegia, Maritxu, bai. Hiltzen eunen etxentze, gorpuzte, eta zaunka, horru arraro batzu bezala egiten ditu ezakurrak. Ez gure are bakarrik, auzuko beste inorre hildenean, baita ere, sumatu txutu beste zakurrak ere, horru batzuk, inez, hola nitizun. Eta gustatzen duen, Jesus, oida, zerbait sentitzezun, zerbait, txakurrarek zerbait nabaritzezun, falta zala edo juntzala edo zerbait gertatu zala, momentu horretan, bai? Maritxu, eta esan duzunez ondo ulertu baldin badizute, alegia, zure aitari lurra eman ondoren, oraindik orain zakurra bere logelara hurbiltzen zen, eta siesta garaian eta zaunka egiten zion ateari. Bai. Bertan ekonko baliz bezala? Eskaletan gora jo, eta bere gelako aten, zaunka egitezun, berriro geistezan, eta oik dia aita hiltzaneko garaikok. Eta atzore kontatzen zen idan, Maritxu, zuretzat harrigarria izan zela, zure aita hil, eta handik oso egun gutxitara zekertatu zen Pintxorekin. Akatu intzela. Ez dakit niko penakino zer, baina akatu intzan. Horretaz aparte esango izut, Mirene kontatuko dizuna, ni ez nintzen goatzen, baina baita ere gure txakurrarekin gertatutakoa. Zer gertatu zen, Miren? Gertatu zen, amona hiltzanian, enterratu zuen, kanpo santu, eta gero ondoren gehun batia juntzian, bisitatzea, txakur hori jun, hain lurrean gainien etzan da, eta geurruna hankakin hola arraskatzen lurre, eta aregetzekin noa mantzan bezer, baino... Alegia, txakurrak etzun ikusi, lurra ematen. Zer txori ikusi. Eta gero, oztak izan batean, egun itzingo gehiago kanpo santura, bizitea egitea, eta txakurra gurekin batea jun, eta haintxe lurraren gainien etzan da eontzan, da geurruna hankakin urretzezuan, da gu gelitu ginen arrituta. Alegia, zakurrak bazekin amona nontzegoen lurperatuta. Are bazekoen zerbaiken argibiria,